Urte luzez, ibaiei bizkar emanda bizi izan gara, eta maiz gainera arazo iturri gisa baino ez ditugu ikusi. Ibaiei beldur izateari utzi eta bere izaera naturalarekin bizitzen ikasi behar dugu, batzuen eta besteen beharrak aintzat hartuz. Ibaiek ura ematen digute, ekosistema aberats bat, paisai bat, gure lurraldea egituratzen dute. Eta guri, pertsonoi dagokigu, ibai hori ez lehortzea, ez zikintzea eta ez okupatzea. Ez da ituntxarra ez da. Bestelako eremu publikoekin horrela jokatzen badugu, ibaiekin zergaitik ez. Ibaiak zaintzea guztion ardura da.